Urrengo irudia ere komunetan ateratakoa da. Johnny Quinnek, Bosleik lasterkari estatuatuarrak, komuneko atea ukabilkadaka utzi behar izan zuen, barruan giltzapetuta geratu eta gero. Osondo eman dek informazioa, Xabier. Osondo. Eskerrik asko. Baina oker txiki bat indek. Ikuste? Ba, hori xedu, nik bildu aldizalduan informazioa, Platz. Ate hori, Xabier, ate hori, ez dik Johnny Quinn delako horrek txikitu. Ate hori, Jose Mari Olasagastik txikitu. Baita zera ere, hau isilik. Galdetu berai. Olasagasti eta Iruntxiberri kontrako estarriko bidali bereziak, aurrera sotxitik. Bai, gau, bai. Leon, on, on, esantzako, bain. Esantzako, bota, bota. Dobri vitxerri! Bai, gabon, esan edik, rusoz. Dobritxi bizitxer! Dobri vitxerri! Dobritxi bizitxer! Bueno, nahi, gena, hoxe, gabon dizula. Gau, bai, gau. Olasagasti eta Iruntxiberri, zer arraio egiten duzu ezuek Sotxin? Zeringo jaua, konpititza, etorri batzuk, Leon Tabellar, Sotxira. Santzak, santzak, besti, besti, santzak. Krasibaia jentxina! Oidek, jarki ikasiek, Leon, mito, mito aiz, dios! Krasibaia jentxina! Krasibaia jentxina esan edik, oidek eme puska, oi, dios! De dio! De dio, ba, ba, dizkaia, de dio, dek! Dai, oidek! Oire ikasi, dio! Nola esatzen ruzot besteu, Leon? Ai, que baix, oire esan inbera, Leon! Santzak, santzak! Zea, na, oiditxuk errapina, ba, santzak! Aki ondo, Jorosi, bi mila! Bi mila, iru mila! Hola, konbadek! Hortxe, hortxe! Baina, a ber, baina, benetan Sotxi alda hori? Ez, zeak! Igeldo izango, zeak! Sotxi! Sotxi, Putinek onbiota, etorri gatu! Vladimirek onbiota! Putinek? Vladimir Putinek onbidatu altzaituzte? Ai, ba, gara! Vladimirek, beha, eh? Ah, Vladimir! Baina, kabroi! Kapra, jizango, kalantaz, kodan, nio. Homosexualen kontra eta... Kontra, guau! Nahi egena! Nahi egena! Nahi egena! Nio, Vladimir, deportista, natu, eh? Bai, ariña, fuerte, fuerte, zego, egena! Deportia, Vladimir, usta ez, aio, ikierri! Kierri! Ikierri! Kierri! Kierri! Deportia! Es! Vladimir, urrezko aizkoan, amorratu, eh? Bai! Urtero, urtero, jute, urrezko aizkoa ikustea. Bai, eta gero, Jose Maiz aharte ira, hieldoa! Baita, baita! Putin, hieldora? Putin, bai, Putin! Zalde gaitzen, no? Putin! Harri! Harri, fotografatzea, harri! Harri! Beira, gure bazaren, Putin egin bolka bat hartzen. Guztasko, haiz! Ego, igeldoko arrauta, gute egin Putin eta bitok, bainatzen. Bai, bai, euskitzen zela. Ba, bai, bai! Ikiari, gustatu earki, earki, pasaren egin. Bai, Putin hor erdikoak eta ondokoak delfinak ditu. Oidek, eh? Bale, izurdeak igeldoko arroketan. Bai, bai! Igeldoko arroketan? Bolo, bolo, bolo! Igeldoko arroketan egozen gauza? Delfinek eta kontrabandistak eta jendi alarru bisik eta euskitzeko ondo zekik igeldoko arroketan zer da! Eta orain, Sotxin. Baina, zein kiroletan hartu behar duzu eparte? Zea egoi hau, Leone eta bitiak! Federazio bat? Nola da federazioa, Leon? UHF edo, nola egoi? EHBF, Euskal Herriko Bosley Federazioa! Oidek! Bosley dek trineua, rusoz. Trineo? Trineo, eh? Jose Mari, ez aldeukak otzik. Bolo, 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 favorez, zi. Otza hemen, Sotxin! Hemen, kirol pixkatein da, bolka paraia tartuta. Ez ziok, hemen otzik! Otza, pasan ebaek, unai, igeldoko polipasoa, iparra jotze unian. Ua, bai, otza! Hemen tempeatu da, gozto azu ez, tira, no? Bale, eta eskopeta hori? Ah, hartzen gatik, hau, aklaro, hemen hartza asko ze, hau, bazpare, eskopeta horret, zeukeagu. Bazpare. Hartzak hemen, bueno, hemen dituk, hemen hartzak dituk, Euskal Herrein saltorrak bezala. Igual. Atzo, komunian batu nian kakaiten. Oso edukatu dituk gaina hemen go hartzak, eh? Papera pasatzeko eskatu nintxo handa. Txak, hemen nintxak, hartza oso, hartorra. Baina, ustiaz, asarretu dian nion. Animalia, animaliak. Erne, hartzakin, eh? Ustia, etzeu dejendia gino dituta, eta salva gitu. Geldi berde, hor gehiatu, eta kieto! Orduan, hartzak pentsatzeik. Arbola izela? Eta, aldeitu. Hortan, geldi berde. Ara, koño, gutxan da, Xumai. Gutxan da. Venga, bolo, bagiak, venga, Bosley, haze.
Ta aizko egin zen behar dit? Ekar, hoi frenatzeko eta ondo etorreko zara. Hoge, estiu, frenatu behar mota. Hei, aurre, bueno, gero orte. Proba aste arda antza eta ea badugun bikote honen parte hartzeaz gozatzeko aukerarik. Bai, zuzenean eskaintzeko moduan garela esan didate. Ea bada, ikus dezagon.